Gaztaroni amaiera emateko nire proiektua aurkeztuko dizuet. Horretarako jolas tradizional bat erabiliko dut, eta jolas tradizional hau erregletekin egingo dugu kartekin egin beharrean. Betiko zinkillo edo bostekoa da, orduan horretarako behar ditugu erregleta bakoitzeko 3, 3, 3, eta 3, eta 3. Orduan, momentu besteak alde batean utziko ditugu eta hauekin jolastuko gara. Hau prestatuta dago 3 ume jolasteko, baina gehiago jolas dezakete edo gutxiago. 2 gutxienez, orduan, nahaztu behar ditugu eta aleatorioki banandu. Orduan, baitu modu aleatorio batean bananduta, ez? Orduan, 5 erregletarekin hasiko da lehenengo umea, orduan jarriko du, jarriko ditut zuek ikusteko. Orduan, hurrengo umea, 10 ezin dezake jarri, zein da horrengoa? Gora edo bera egin dezake. Orduan jarriko genion, adibidez, berde iluna. Hurrengo umeari tokatzen zaio, kasu honetan larrosa deko. Baina ez badauka larrosarik, ezin izango zuen jarri larrosa. Hemen, hurrengo umea, beltza jarriko zuen eta horrela eskailera gora eta eskailera bera egingo genuke. Eta regletak modu honetan ditugunean, batetik 10 gure lehenengo zugea edo lerroa amaituta dago, orduan, besteekin jarraituko dugu. 5etik hasi beharrean, 6, 4 edo beste zenbakitik hasi gaitezke. Baita ere, 10etik eta ordenazioa berantzegin edo batetik eta ordenazioa gora. Eskerrik asko.